Hola, buenas tardes a todos. Hoy vamos a dar comienzo a la sesión plenaria correspondiente a octubre. Eta ia dagoeneko hasi zate barrez. Zeba etxendeu barre? Gure hizkuntza euskeria dalako eta erderaz hasten ganean arrotz etxentzakulako, ez da. Orduan, beste gabe erakutsi nahi izan dut mai hontako hizkuntza zer izan dan. Ez zer izan dan legealdi hontan aurrekuan, ez ja urte asko eta esango nuke mutrikuarrak mai hontan egondian danetan, euren mutrikuar guztien mai hontako lan hizkuntza euskeria izan dela. Erderia egon baldin bada inoiz, seguru asko egongo zan, idazkaria edo egoeriak aginduta erdera zein behar izan zeuelako. Antzinako urte haietan, ez da. Naia badia urte asko eta asko euskeraz diar duguna, geuria dan hizkuntzan, eta hemen maixan harridura izan dezuen bezala, eta etxian ere harridura eukiko duen bezala, horrekin nahi non hasi, gero eukiko duen gai batekin lotzeko eta guretzat hizkuntzak dakan garrantzia azpimarratzeko. Hori esan da, gaur urriako eta zei, urriko udalbatzakin hasiko gea. Erregu galdereta aliatu horretikan, 9 puntu eukiko ditugu, oizkuak izaten dien akten onarpena lehenengo puntuan, 2. puntuan udalaren kudeaketan berri ematia, 3. puntuan mendaron adinaekoentzako udal ostatu zerbitzua kudeatzeko eta erabiltzeko eskualdian dakaun hitzarmena hartuko dugu izpide, 4. Ibaiko zubiaren legestatze eta birgaitzerako itsaslorreko jabari publiko okupatzeko emakida onartzea, kostasen aurrian, 5. puntuan coworking gunearen erabilera arautzeko udal ordenantza landuko dugu edo hartuko dugu izpide, 6. puntuan UEMak aurkeztutako adierazpena hartuko dugu, euskeraren, EAEko auzitegi nagusiaren epaiari buruzko erakunde adierazpena, 7. puntuan EAJak aurkeztu zuen, baina EUDELen adierazpena ekarriko dugu gai beraren inguruan, 8. kontseiluak proposatu digun erakunde adierazpena hartuko dugu izpide, eta 9. Eko alderdiak aurkeztutako Saturranen isuri nahi den ondarraren inguruko erakunde adierazpena. Ondoren, erregu galdereta pasatuko ea. Beraz, lehenengo puntuakin hasitza, dakau irailaren 28ko udalbatzaren ohiko osoko bilkuraren akta, zehose adierazteko edo aipatzeko edo beraz ontzat emango dugu, eta urriaren 11an burututako ezoiko osoko bilkuraren akta. Beraz, bi akta horrek ontzat eman da, pasatzen gea udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematea, eta hor deialdiakin batea jaso ditugu iraileko alkate ebazpenak, hirigintza ebazpenak, eta jendarteko ebazpenak. Hoien inguruan, zoza iparri... Arrokarek alkatetza dekretuetan, hor badoz, komenduaren eremuan bat azterketa geologiko bat, eta gero estetikan azterketa lurren geoteknikoa, eta merkatu plazan berdina agertzen da azterketa geoteknikoa, baina ez da agertzen azterketa arkeologiko bat. Alde zarra izan da, horre doze mugimendu ditzeko obligautagoz ondarearen lege aldetikan hori askotan zarri izaten dizuten gauza bada, komenduan egin da bezala alde zarri hor tokatzen da merkatu plazan etxia, gaina jakin da hor, kanposantu badagoela, eleizi ere onzala, eta hor, aztarna arkeologikoak egoteko probabilidade oso altua du, eta hor ere biharko litzake azterketa arkeologiko bat etxia. Aipatuta du kontuan hartzuta du, arrazoi. Askotan esaten duzu, eta kontuan hartzekoa du, Erki, orduan ebazpenen berri eman da, kudeaketan inguruan,
bueno, gero esango duzue geixo, baina nik nahi dut bi kontutxe ipatu. Bat, azkenengo udal batzan APO, hiria antolatzeko plan orokorran inguruan hasiera emateko gehiatu ginean, da hor gabiz partaidetza programa onartu behar da, eta horren proposamen bat idazten aidia, pixkate geho ekarri, batzordea ekarri, eta hori bideratzeko asmotan. Atzeatzen nahi da, pixkate nahi baino geixo, baina hori ere aieuko da horretan aigea. Hori esan da bitxare, erainun uste egon ginala ez da, batu ginen ja arkitektuak ekarritako ingenieritza endara ingenieritzakin, etorri zian bi ingeniari, eta egon ginen pixkate Zubiaga plazako inundazioan edo uran problematikian inguruan lehenengo bilera bat intzan, agertu genien arazuaren tamaina eta pixkat herrixan danon artean komentatzen ditugun ustezko arrazoi horredanak eta zantziguten lan proposamen bat ingo zigutela, horren hori jasotzen dugunean ere partekatu keu, eta nondikan datozen gauzak. Piskat, urratu zeuen, danok dakigunez, hori kanpoko inoke esan beharrek ez tamaina hundiko arazua dela, baina, baina berze, ze proposatzen diguten. Eta horrekin lotuta, ez ziaro lotuta dagoelako, baina loturan bat euki dezakelako etorkizunean, azaruan, 23an edo, ura agentzian eman digute hitzordua, pixkate batez ere mijoako saneamenduan inguruan jarduteko, baina, geho baitxare, herriko uran problematikak eta aztergai hartzeko. Baina, urakin gaur egun herrixan dakaun, beste gai batzuk ere badoz noski, baina hola potolo eta aspalditxikan datorrena mijoako saneamendua da, eta hori ere, ze ateatzen duen baino, ze ekartzen duen handikan. Honik bi horrek nire dintzuzen aipatu, gero... Garapenei lotuta, Merkatu plaza berritzeko proiektuak martxan gabiltzaia. Azkenian da ideia Merkatu plaza moderno eta erakargarri bat edukitzea Mutrikun, eta paraleloki beste aukera batzutako erabilgarri izatea. Azkenian da erdigunean dakaun espazio estali handixena. Energia efizientziai lotuta, pasadan urtean hasi ginen argiteri aldaketakin, 2023 urtean segitxotxo argiteri aldaketakin, eta 2023 urtean Trampakale, Barrenkale, San Agustin, Atxitxin jaitziera eta Atxukalen aldatuko ere argiterixa. Eta baitxe ere energia efizientziai lotuta, gaur bertan, oantxe dakau kooperatiba energetikoei lotutako hitzaldi bat, eta azkenian esan ginen bezala, ideia da Mutrikun energia kooperatibo bat gauzatzen bultzatzia. Hori garapenei lotuta, eta kirolai lotuta, Bixar emakume eliten zesta finala dakau, atzaldeko 7 erdietan, eta ja Mutrikun gozenez, esan finalista da Mutrikuarra dela. Orduan, aberdanok animatzea juten gehan. Urriak 28, Mutrikun herri krozen goreu, eskerrik asko Talaxa triatloi taldiai, azken finean etxen duela nantxio, kros hau aurrera mateko, eta 11etan esangora umeen lasterketa eta 12etan esangora nagusiena. Azaroak 12an, Mutrikun orientazio txapelketa egingo deu, Mutrikun lehengo txapelketa, lehengo aldiz esangora orientazio txapelketa bat Mutrikun etxen dela, eta Mutriku Gipuzkoako orientazio ligan sartuta du. Eta, kirolde gisa lotuta, badakigu, azkenengo urte hauetan, kirolde gisan inbertsio askoik ez da lain, eta jasorola bertako erabiltzaileen aldetik ekarpen oso interesgarriak.
Orduan, bai esan, ekarpen horrek kontutan hartuta dauzela, eta ja martxan hasi gehala, horre kontuak eta proiektuak garatuz o definituz. Ni nire partetikan, lehengo euskara alorretikan, bakarrikan komentatu euskarazko klasiak antolatu ziala euskaraz ez dakixen herritxarrantzat. Klase horrek aste honetan bertan hasi dira martxan, eta azkenen 27 ikasleko talde bateratu da klase horrek jasoko ditxuna, hemendikan eta ekaina bitxartea. Orduan, oso zenbaki potolua da, eta ikusten dugu badauala behintzat eskari bat ere bai herrixan partetikan, eta erantzuna behintzat eman dugu dalak, eta bauan ikusi behar, zela jarraitzen doan klase honedanak. Eta gero, kultura aldetikan, komentatu Gaua Beltzaia hasi dela, gaur hasira ipuin kontalari batekin, eta luzatukora hurrengoko astera arte. Tartean, egitarau nahiko bete bate antolatu da, egongo da Arimada Anztaldian kalejeria eta ikuskizuna, Beko plazan zapatu gabaz ere bai beko doinuak ikuskizuna egongo da, Mutrikuko musikari ezberdinek abestuko dugu bertan, eta gero Axuri Beltzan kalejeria eta Talatxako mamua erretzia ere bai hurrengo martitzenean eukikoreu plazan. Eta horrez gain, bai gaztelekuak eta bai txantxangorik ere bai, egitaraua osatzen hainbat ekintza antolatu dugu. Eta gero, horrez aparte bai, komentau antzerkiaz blai ere bai badatorrela, eta dauaneko lotuta doz antzerki ezberdinak, batzuk kanpoko eta beste batzuk herritxarrak eskiniko duenak, eta horren berri ere bai laster zabalduko dugu. Atzalde ondaroi. Aldi baterako enplegu egonkortzeko prozesuare martxan dagoia. Hemen Mutrikun oengo egonkortze prozesu honetan 16 plaza egonkortuko ja. Eta izen ematia azaroan 8 arte dago irikita. Prozesuan parte hartzeko aukera bakarra da online izango da. Eta hortako, mutriku.eus orrialdean tramiteak online atalian bertan izen eman alde izango gue, 16 plaza horietako perfiletan izen eman nahi duen guztiak. Barkatu. Diot, 3. puntuan sartuko gehala, eta 3. puntuan dakau, Elgoibar, Mutriku, Deba eta Mendaroko udalen arteko lankidetza hitzarmena, Mendaroko adinekoentzako udal ostatu zerbitzuak kudeatu eta erabiltzeko. Horren berri, Ainizek emango dugu. Atzalde hon. Gizarte zerbitzuen zorruak eskaini behar dian zerbitzu danak erakunde desberdinetan banatzen ditu, batzuk Jaurlaritzan eskumenak dira, beste batzuk aldundikoak eta beste batzuk geuriak, udalanak. Gertatzen da batzutan, udalak oinarrizko zerbitzu guztiak emateko ez doala eukitzen aukeraik, gehien bat, arrazoi ekonomikoa itxi orduan, inguruko herrixakin elkartzen geha zerbitzu horredanak bermatzeko. Adibidez, hemen askotan aipatu izan dian Elgoibarko indarkeria matxisten biktimak hartatzeko pisua, elarrialdi orokorretako bideratuta dagoen pisua, eta Zoraluzeko gizarte bazterkeria arriskuan dozen pertsonak atenditzeko pisua. Orduan, hitzarmen honen helburua adinekuentzat ostatu zerbitzua martxan jartzea eta kudeatzea da. Deba Kosta gizarte zerbitzuen arloa osatzen deun udalerrixen artean, hau da, Deba, Mendaro, Elgoibar da Mutrikun artean. Zerbitzua Mendaroko Azpilgu eta Kalian do, eta 3 etxe bizitza autonomo ditu, apartamentu diseinuakin. Adinekuentzat ostatu zerbitzua da, egonaldi luzekuak, erabilera iraunkorrekuak, eta salbuespen gisa aldi bateako ere erabili leikenak. Langileen laguntza daka, tutoretza, bitarkaritza, gizarte laguntza, eta gainbegiratze eginkizuna betetzeko, eta beharrezkoa bada, baitxarreta pertsonala, eta etxeko harreta emateko ere.
Kudeaketa ekonomikoa eta administratiboa Mendaroko udalaren eskumena izango da, beraz Debakostako udal bakoitzak Mendaroko udalari ordaindu beharko dio kudeaketa kostua. Gastuak 4 kontzeptutan banatuta, egokitzapena eta obrak, ekipamendua, mantenua eta kudeaketa. Gastuak partekatzeko herri bakoitzeko biztanle kopurua hartzen da referentzia moduan, da mutrikun 5.326 biztanle kontutan hartuta, 122,13 tokatzen zako. 2023 urteako SISek, Gizarte Informazio eta Ikerketa Zerbitzuak egindako diagnostikoan arabera, kudeaketa gastuak 2.587 eurokoak izango dira. Egokitzapenak, obrak eta ekipamendu gastuak Mendaroko udalak likidatzen ditzunean kobratuko dira. Mantentze gastuak eta gestio gastuak urte naturala amaitutakoan kobratuko dira, urtarrilean, otsailean edo martxoan. Eta udal bakoitzak ordainduko deu erabiltzaileak ordaindu ezin doanean plaza kostuaren 100%. Egin beharreko inbertsioak 4 udalen artean adostuko dira eta udal bakoitzak bere portzentaian arabera ordainduko ditu. Eta hitzarmena sinatzen den egunean sartuko da indarrean eta urtebeteko iraupena izango deu eta urtez urte luzatu ahal izango da gehienez ere 4 urtetan. Badakigu paso txikixa dela, baina abia punto bat izan leike hurrengo urtietan beste herrixetan ere olakotxe pisu gehixo martxan jartzeko, zaintza publiko baten mesedetan. Proposamen ona, hitzarmen ona iruditzen zaigu. Azkenian, udal bakoitzaren neurriak ikusita, konpartitzea olako gauzetan, konpartitzu ahal izatea, gauza handia da. Eta, dudarik gabe horren aldekoa gea. Bai, gu ere aldekoa gea, inize kontua azaldu dugu ez, badozela zerbitzu batzuk, udal ezberdinen artean amankomunauta edo eskaini behar dienak, igual ez dalako, eskaera volumena ere ez dalako udal bakoitzak ez dalako nahikoa ez, olako zerbitzu bat urte guztian neukitzeko moduan, baina bai, bestakit, puntilla bat, etxearen askotan aipatu da gauza bat udaletxe honetan, baina azkenian, Saraluzek badaka piso bat eskaini dio, ez, eskualdeko komunidade honei, Elgoibarrek ere bai, Mendarok ere bai, eta pixka mutrikuk badaka olako gabezia historiko bat, ez dakau piso bat ere udalan jabegokoa, eta orduan, olako zerbitzua mankomunetako eskaintzeko eta azkenian beti mutrokorrak behar degunean, beti inguruko horretagon behar dira, ezin da ez dakau, eta alako baten tokatuko zaku, pisun bat, oeste erostia, eta olako zerbitzuak herrixen bertan ere eskaintzia, baina, bestela adosuz. Erki, beraz, Mendaroko adinekoentzako udal ostatu zerbitzuak kudeatzeko eta erabiltzeko hitzarmenaren aldeko bozkak. Hau batez, onartuta. Laugarren puntuan dakau, Deba-Ibaiko zubiaren legeztatze eta birgaitzerako itsas lorreko jabari publiko okupatzeko emaki da onartzea. Hau kontu hau pixkat atzeotik handator, 2017 jauzi izan, edo sortzi guel. Ja urte batzuk jundia, 18 uste, ez? Ja urte batzuk jundia, eta... Ez, 18 guzti, bai, 18, ustalian bostian, bai. Eta, zubia bi herriren artean do, eta errepidea bertatik pasatzen zanean, diputazioa zauan zubiakin jabetuta. Zubi berri zein zanean, tunelakin batea, zubi auraia errepide izati lagazitzakon, eta diputazioak entzion Debako eta Mutrikuko udalai eman ez, zeditzu. Beak esakan titulartasuna. Titulartasuna erabilera aldetik. Hori, dauan ere mugan egon da, kostaz da, nola baitxe horren jabe. Orduan, zubia jauzi izan nian,
lehenengo momentutik diputazioak esan zuan, beha arduratuko zala obriaz, baina hortako beha beria etzan etxe baten sartu behartzen. Eta etxe hori geuria zen, Deba eta Mutrikuko udalena. Orduan, guk eskatu behar izan zion orduan kostasi nolabitzeko baimena, hor aktuazio horiek eta etxeko, eta orduan hori formaldu zen nolabait emakida formato baten. Emakida hori planteatu zen, momentuko presia zen zubixea konpontzia eta obra burutzia, eta gehatu zen pendiente egintza administratibo hori onarpenarena, eta aurreko hilian Debako udalak ja hartu zoan erabakisa hori onartzekua, eta orain geuk dakargu ona, ezta. Hemen planteatzen den emakida hontan, obligazioik ez da sortzen emakidak normalian hori diru zabat egoten da. Hemen ez da diru kostoik, ezpada mantenimendu gastuetakua. Eta horre ere, debatazu, lehen komentatu duten bezala, hor nik uste ibilinean lehengunian konsultatzen ez da, eta dakaune erreferentzia bakarra da diputazioak emandako lagapen hartan, agertzen zen zenbat zubiaren, zenbat metro dagozkion Debai da zenbat Mutrikuri, eta, ez dakit horrek ze arazukiko doan, baina, hori horko mantenimenduak eta kudeatzeko orduan eta, igual sortuko zaku zalantza, eta ordurako hori definitxute ukitziare komenigarri izango litzake. Baina, horre, bakizue Debako zubiko mugiekin beti honi izan diala, ez muga bat ezarritxan modu ofizialian, eta batzuk arutzo, beste batzuk arutzo, en fin. Horren hori zehazti ere igual elitzake gaizki ongo, etorkizunako batez ere. Gaur egun azken baten ez da hori gaurko gaia da azken baten kostazen aurrian Debako zubisa, Debak eta Mutrikuk jasotzia. Hori esan da, aprobetxatukoet, bizarra Debako zubisan indako berreskuratze edo berreraikitze lan hori izan da oso lan singularra, eta hain singularra izan da, nun Europan dauan Europa Nostra izeneko ondaria zaintzeko elkarte bat edo da, Europako zakin, Europako batasuna, Europar batasuneko lankidetza edo daka, eta barek eman zizuen bi sari jaso ditu, bat indako lan eitxio eta gero itxuraz publikuak edo, hau da, boskak egin jaso zituen obri izan zen, ez? Eta horren Europatikan etorreko dira bisar, eta bisar izango da atzaldeko seiretan, ekitaldi bat, nun jarriko dan zubisan plakatxo bat, horren oroigarri, ezta? Eta deitu zien diputaziotik handa, joza, nun ipini behu plakia, eta zen, zubisak bi alde batzeko balixo doanez, nire ustez, nire iritzi zeman nion, erdixan ipini. Plaka horrek ez dugu esango mugian nundauan, da zubisa, ez da egipa. Eta pentsatzen dut erdixan ipiniko duguela, plaka hori, baina, mugiana pendiente gatukoa. Hoxe, Inigo. Guk ezer gutxi izateko, azkenean... Jon? Bai, ez hau puntu hau izan tramiteko gauza da, horren inguruan ez dakau izer ere, baina esan dezuna zuzenketa txiki bat bakarrikan, esan dezu lehenengo momentutik zubisa gauzanean aldundiak erakutsi zoala horren, obra horrek bere gain hartzeko prestutasuna eta esan ala izan. Hasieran ezakan inolako asmoikan, eta kostatu zen hori euran gain hartzia, udal bizena zen, aldundiak esatu zen hori zuena da, hau ez da guria, eta Mutrikuko da udala ikusten ginen momentu hartan, galduta, guretzako baino asko zero obra handitza eta batez ere konplexidadea handikoa zalako. Eta azkenian lortu genduen aldundixak bere gain hartzia, baina esan hasierako
asmoa, osea, gero lortu zen gauza bat izan zen hori. Arrazoia, horrek bizipenak dira, zu lehenengo eskuti bizi zendun da oso barruan ukikezu, baina diputaziotik hori esan digute beti, lehenengo egunetik antxontzia leurak eta, baina, bueno, bai, gauzak ez izaten nola, arrazoi, ondo, puntualizazio ona. Bai, zuzen ere, kultura sartu zalako gore erdizan, Diputazioko Foru Aldundiko kultur saila eta hortikan etorri zen, osa kulturreko ikuspegitikan jun zen. Eta zorionez, horre eramazan eta horre egon zen esfortzua eta baliabideak. Beraz, Debaibaiko zubiaren legeztatze eta birgaitzerako itxasle horreko jabari publikoa okupatzeko emakida onartzearen aldeko bozkak, eta batez onartu txendu beraz. Boskarren puntura pasauta, coworking gunearen erabilera arautzeko udal ordenantza. Aitorrek emango digu honen berri. Vale. Bueno, lehenengo gauzia, coworking, ez? Zer da coworking? Ez da coworking, baina, zer da coworking? Coworking gune bat, ez? Azkenian coworking, ingelesko izbada, eta esan edoana da, elkarrekin lan egitea. Coworking gunea. Azkenian da, beste herrialde askotan erabiltzen den eredua da, eta hemen inguruan gero eta coworking gune gehiago da. Garapen batzordeetik ikuste ginen mutrikun coworking gune bat ipintzea estrategikoa likera esan, azkenien mutrikun sortu daitezkeen enpresa proiektuak martxan ipintzeko. Esan bezala, gune honen helburua da mutriku ekintzailei lan eremu partekatu bat eskaintzea, lankidetza sorkuntza, elkar ikaskuntza eta ekintzaileen arteko harremanak eta proiektu bateratuak bultzatzeko. Ze eskaintzeu, eraikin honekin o gune honekin. Azkenian, eraikitako guneak urrengo azpiegitura daka. Norberaren erabilereko eremu fisiko bat, 5 lanpostu, 5 postu ikusten dira, bakoitzak bere masak eta bere 3 aulkisak ukikeu, eta gero erabilera komuneko guneak ere, ipinirona da bilera gela bat, gero bertan nola ez komunak eta itxarrote gunea. Hori aparte, beste zerbitzu batzuk ere eskaintzeu. Wifi lotura, erabilera komuneko guneen garbiketa zerbitzua, erabilera komuneko guneen mantenimentua, elektrizitatea eta ura. Baitxa ere, kontutan eduki behar duena da, egonaldiaren iraupena. Esan bezala, azkenian da, honekin nahi dela bultzatu ekintzailea gorripini eta proiektuak bateratu, elkartu, da egin. Hortarako, coworking guneako egonaldien gitxieneko egonalditxe esango zen urtebetekua eta luziena 3 urtekua. Hala ere, bertan dabilen pertsonak ikusten balin bareu, prorroga bat eskatu nahi balin bareu, aukeri eukikeu prorroga hori eskatzeko. Esan bezala, azkenian da, estrategikoki, herritxikan urten lehikeen ekintzaileak, proiektuak bertan garatu, bultzatu eta alizan ezke mutrigon gailditzeko. Erkitor. Hau garapen batzordian, ez da, landu izan dezue, lehen inizia iztiot ezan, baina, zuek ere jendartian zuen gaitxa pasauko zen. Inigo, coworking gaian inguruan? Ia benetan fruituak ematen doan, ia jentian ematen dan, eta mugimendu bat sortzen zen, denborak erakutziko digu, hori jendiak aprobetxatzen duen, teorikoki ideia oso aurrerakoia da, eta beste mundu osoko hainbat tokisetan do, saiakera egin dezagun, eta honen hau bat digu. Jon? Sin más. Batzordien esanoan, inspirazioa etortzeko leku aproposa dela, eta bertalania juteko gogo bat ematen duela, ez? Norretan hori. Ez, araudian, egin dugu irakurpenak eta txertatu dira, orduan, guk ere aldeko goz, ondo ikusten dugu hor coworking gune bat jartzia, eta, ia ze funtzionamentu dakan, eta... Erki, beraz,
Coworking gunearen erabilera arautzeko udal ordenantzaren aldeko bozkak? Hau batez, onartuta bere. Baina hau, ingo da, Gipuzkoako aldizkari ofizialian argitaratuko da, eta alegazio tarte bat jendaurreko epe bat zabalduko da, eta gero ura pasauta, ikusiko alegazio dauan, baldin bado berriz ekarriko dugu, da bestela onartuta. Zigarren puntua sartuta, dakau EAeko auzitegi nagusiaren 4/5/2023 epaiari buruzko erakunde adierazpena, UEMak aurkeztutakoa. Zazpigarren puntuan dakau EAeko auzitegi nagusiaren 4/5/2023 epaiari buruzko erakunde adierazpena EAJak aurkeztua, baina EUDELen adierazpena berein da. Eta 8. puntuan dakau euskararen babeserako azaroaren 4ko ekitaldia erakunde adierazpena euskararen gizarte erakundeen kontseiluak aurkeztua. 3 adierazpen mardul garrantzitsu dira, eta 3 horretan, edo 3 horien irakurketan haziezkeo, luze joko liguke eta interese igual galdu ere bai. Horren, pentsatu dugu, testo bat etxia nola baitxe pixkat 3 batzen dituna, eta hoxe letuket. Hala dio testuak, adierazpena euskararen sustapenerako udal politiken alde. Euskararen aldeko udal politika publikoak ukatzen dituzten epaien berri izan dugu azken asteotan. 2020 urtetik ona emandakoei jarraipena ematen dietenak. Hoien aurrean, hainbat erakundek eta herri eragileek beren kezka eta sarrea agertu dute, eta guk ere hala agertu nahi dugu. UEMak, EUDELek eta kontseiluak adierazpen bana proposatu digute, gai honen inguruan, eta 3etatik abiatuta hauxe dakau esateko. 2016 urtean, Eusko Legebiltzarrak onartutako Euskadiko toki erakundeen legeak, udal lege moduan ezautua dan ere bai, aukera berriak zabaldu zizkion euskararen erabilerari. Eta aukera horiek, 7/2019 dekretuaren bitartez bideratu ziren. 1982ko euskararen legea onartu zenetik ona, urrats handia tokiko administrazio guztientzat eta Mutrikuko udalarentzat ere bai noski. Herri administrazio guztietan euskara zerbitzu hizkuntza izateaz gain lan hizkuntza izatea lortzea urteetako prozesu baten emaitza izan da. Eta aurrerantzean bide horretatik jarraitu ahal izatea ezinbestekoa izango da hizkuntzen arteko normalkuntza lortu nahi badugu. Beti ere, herritarrek hizkuntza hautua egiteko duten eskubidea errespetatuta, orain artean egin den moduan. Epaien ondorioek eraginik izaten badute, udalerri euskaldunetan izango dute eragina bereziki. Hizkuntzen erabilera normalizatuena horietan ematen delako. Lanean funtzionatzeko berezko hizkuntza euskara izatea lortu denean, atzera pausua litzateke egoera horri buelta ematea. Gure aurretik egon ziren herri hautetsi guztiek egindako lanari eta jarritako konpromisoari esker heldu gara gaur egungo egoerara. Eta geuri dagokigu atzera begira baino, aurrera begira lanean jarraitzea. Belaunaldi berriak euskaraz datoz. Eta udalak ere euskaraz egin behar du aurrera. Berezko duen udal autonomiatik abiatuta. Euskararen erabilera sustatzearen inguruan, adostasun politiko eta instituzionalak eta gizartearen elkarlanak, euskararen bizitasuna ahalbidetu du gure herri eta hirietan. Administrazioetan, euskararen erabilera handitzen ari bada, herritarrek horixe eskatzen dutelako ari da handitzen. Gero eta herritar gehiagok eskatzen dutelako
exigitzen dutelako harreman hori euskaraz izatea. Zer esanik ez, udalerri euskaldunotan. Gaiaren larritasunaren aurrean, gizarte erakundeen kontseiluak dei egin die euskararen eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei azaroaren 4an Bilbon egingo den manifestazioan parte hartzera. 5etan hasita euskaldunatik. Urrats bat aurrera egiteko garaia delako, euskararen gaia erdigunean jarri eta elkarrekin eragiteko unea delako, Mutrikuk udalak bat egiten du, UEMak, Eudelek eta kontseiluak aurkeztu dituzten adierazpenekin. Adierazpen horiek, 3 horiek maixan zaudetenok eskuartean eukidezue, eta herritarrei ere webgune bitxartez bixar eskure ipiniko zakue. Horren bestez, Inigo eta Jon, zeuzen nahi badezue gaineratu, edo esan. Ez, irakurri dezun guztiakin eta 3 mozioak esaten dutenakin guztiz ados egon da. Hemen aipatzen du, gure aurretik egon diren, herri hautetsi guztiak egindako lanari esker gaudelekuan, lehen ere hasieran erderaz hasi dezu plenua, eta aipatu duz ez, 40 urte hauetan egon dian udal ordezkari guztiak Mutrikun euskaldunak izan dela, eta euskara izan dela euran hizkuntza, eguneroko hizkuntza, lanerako hizkuntza. Eta ondala gitxaukide eta aukera, Errepublika garaiko Mutrikuko udaletxeko aktak irakurtzeko, eta orduan ere ondala 80 urte ere euskerian gaixa zen garrantzitsuenetako bat udaletxe honetako plenuetan ematen ziren eztabaiden artean. Orduan ja bazegoen kontzientzia bat, orain baino segurazko askoz ere gaizki joango ziren, baina ordutik ere badator euskerien aldeko lan hori herri honetan ez da. Egoeria, esan dezu moduan, barduratzeko modukoa da, oso egoera larresa da, irutzen zakulako denbora gutxi zen atzea pausu asko eta asko ari diala ematen, eta horrek alarma danak piztutzen digu, eta borren horren nik uste danok bat egin da, baritzia beharrezkoa dela, eta alkarri arreza botatzen ibili baino, danok eskutik helduta indar gehiago etxeko almena dakaula, eta merezi doala euskarian txikan, gure hizkuntzien txikan, alkarrekin jardutia, eta izerez. Gure partetikan esandako guztiarekin ados gaude. Horregatik epatu lan hizkuntza bilakatu dela, zorionez. Danon danon lanari gure horretikan dan asko egin da horren inguruan. Eta bai daude saiakerak, atzera pauso honek, pixkat atzera egiteko. Honen aurrean, gure adostasuna, mozio honek aurkeztutakoan guztiarekin, benetan eskertzen dugu adostutako bakar bat irakurtzea hemen. Ideala izango zen, ez egotea 3 UEMA Eudel eta Euskararen Gizarte Kontseilutik bakoitza, baizik eta bakar bat indar gehiago ekikuluki, baina behintzat Mutriku udala dagokionean, modu bateratu baten eskaintzea, nik uste herritarren aurren bebai, ondo dagoela. Eta bakarri, aipamen bezala, baineko genduke, empatia hitza berriro ere azaldu izan dugu iraganean, euskararen gaiaren inguruan, hizkuntza hau gure hizkuntza da, dudarik gabe, baina ona da jendia menderatu ez duen, oinongi menderatzen ez duen jendea, eta diez, saioak aipatu dugu, nolan bultzatu behar dian aurten, kurtzoak, jendeari errestasun alden eta errestasun gehien ematen, guk empatia hortikan ulertzen dugu. Batitikan eman bidea, eman baliabideak aldegun danak, udal bezala, administrazio publiko bezala, euskera helarazteko. Eta gero bestetik, ulertu bai, igual zailtasuna duki dezakien pertsonai, erraztu bai, baita ere. Hori, gure gizarten badaude, hizkuntza menderatzen ez duten pertsonak, eta batzutan sentitzen dira pixkate babes gabe, empatia alpateko genuke. Beste da, eta nakin ados. Beraz, iruditzen bazatzue, bosketa bateratu egingo dugu, eta 6-7 puntuak batera boskatuko ditugu, eta 3 puntutan ekartzea udalbatza, eta ez
hirurak bateratuta izan da azkenian hiru adierazpenak gai baten inguruan eta ildo beretik junarren, bakoitzak bere tokitxik eta bere funtziotik, ezta, uemak geixo jarduteu udalerri euskaldunen inguruan, eudelek geixo jarduteu akaso legikuspegitxik eta eskolarri edo EAeko herri guztiei begira, orduan, bakoitzak bere, eta gero, kontseiluak ere, geixo akaso herriari edo herritarrei begira, ezta? Orduan, bakoitzak dakan bere zitsasun hori kamustu gabe, horretxio proposatu gendun, 3 puntu horrek mantentzia, Naiz da gero irakurri, pixkate mix olako moduko bat egin deun, Beraz, uemak, eudelek eta kontseiluak hiru erakunde horiek aurkeztutako adierazpenen aldeko bozkak. Esan bezala, gaur gabaz ezpada Bixar goizian eskegiko ditugu webgunean, eta hor irakurgai egongo dira herritar guztientzat. Behatzigarren puntuan, Saturranen isuri nahi den hondarraren inguruko erakunde adierazpena berdiakeko alderdiak aurkeztua, Inigok emango digu, horren berri. Saturraran da mutrikun daukaun altxor handi bat, eta altxor honek iraganean izan duen dizdira errekuperatu beharra daukagula, peneta sinisten dugu. Bai gu mutriko barraok, ez da bakarrik daukagula eskubidea, baizik eta egin beharra. Datorren belaunaldiei begira batez ere. Irakurri ingo dut. Gaurko egunetan, oraindik ere, Zumaian kokaturik dauden astilleroetatik itsasontzi handi bat atera behar duten bakoitzeko Urola ibaiko bokana dragatu beharrean aurkitzen da Eusko Jaurlaritzako portuko zuzendaritza. Bokana horretan, Zumaiako dikea luzatu zutenetik, hondarra peiatzen joaten delako. Sakonerak ez du ematen eta dragak erabiltzen dira tokia egiteko Urola ibaiaren bukaeran. Dragatutako material hau berriro ere, eta ez da lehenengo aldia, ez da bigarren ere, Mutrikuko Satruarango hondartzan isuriko dute. Gogoan izan behar dugu Urola ibaiak industriarekin izan duen iraganeko eta oraineko erlazio estua. Horregatik, bertatik dragatzen den edozen material, hondarraz aparte fango, metalastunak eta orokorrean industriaren hondakin aztarnak izango dituelaren susmo handia daukagu. Honetaz gain, Satruarango hondartzaren arazoa hondar eskazian ez dagoela uste dugu. Arazoa badia osoaren korronten dinamikan dago, zuzendu beharra dagoen dinamika bat. 1983an hondartzan eraiki zen dikea behin betiko erretiratzeak dinamika honetan eragin baikorra izango lukeela uste dugu. Hainbeste urtez atzeratzen dagoen Mijoa errekako saneamendua zuzentzea, alkateak aipatu du, Satruarango hondartzaren beste arazo larri bat da. Guzti honegatik, Mutrikuko udalak, Eusko Jaurlaritzako portuetako zuzendaritzari alegazioak igorriko dizkio Zumaian dragatzen diren hondar eta fangoak Satruarango hondartzan isuri ez daitezen. Kostako zuzendaritzari, alegazio honen berri emango dio zuzendaritza honek. Mutrikuko udalaren borondatea jakitun izan dadin. Gauzak ez diela nahastatu bihar, eta herrixen alarmismoa sortzia ere ez dela ona bihar ez da nire mintzat. Hemen ditzen dira afirmazio batzuk, dragatzen den edozein material, hondarraz aparte fango, metal, astun, eta orokorrean industria hondakinaren astarnak izango dituen susmo handia ditugu, susmo. Hemen izan behar da, Zumaiako Urolan depuradora Mutriku baino asko zen lehenu, urte asko daia depuratzen dianak urak, horrak isultortzen dianak,
Eta aparte, hor, dragatzen diena behin da berzan izan digutena, da ez diala fangoak, baizik eta dela itxasoak ekarritzako ondarrak diala, Zumaiako bokaldean edo pilatzen dianak. Horrek dragatu eta beste nun baitzen botal izateko, Eusko Jaurlaritzak etzen du hori, baina kostasen baimena behar dugu. Eta kostasek beti eskatzen dio txosten zientifikoak, ia horrek, ondar horrek, ze elementu dakan, edo kutsatuta dauzen, edo ez. Txosten horrek etxen dia, eta horrek esaten da, ondar garbixak diala, txosten horrek kostasi bisaltzen zako eta udaletxe ere bisaltzen dia. Osea, azterketa horrek dragatzen den bakoitzean etxen dia. Osea, mestalastunak eta euki susmuak ez dakae, azterketak etxen dia, dragatzen den bakoitzean, eta hor garbi izaten da metalastunik eta lagoik ez dakaela. Dia ondarrak, eta ondarrakin batea, egon alda, beti, turbio esaten ditxue, ez kutsatutakoa, baina, beti ongo dia, lurra edo dana dalakoa, itxaso fonduan dagoan. Gero, egisa da ere bai, kostasek ere bere baldintza jartzen doala dragatzeakoan. Hau da, ondarra dragatzen danean, itxasok ekartzeko ondarra, ingurumen arauak esaten dagoena da, ondarra dela, ondasun, zela esaten da, urria dan ondasun badala, eta beraz, ezin dela itxaso zabalea zabaldu, baizik eta bihar dauan lekuetan birziklatu behar dela, berrerabili behar dela. Hori da, ingurumen legiak edo agintzen duena. Horretxikan itxaso zabale ezin da bota, eta beti ondartzan batea edo, berrerabiliko dan lekun batea botatzia exigitzen dugu ingurumen araudiak hain zuzen ere. Horretxikan, Portosek eskatzen du baimena nunbaitzen botatzeko, eta Kostasek autorizatzen dio edo ez, baten edo bestian botatzia. Momentu honetan, Saturrarengo ondartziak egisa da ondar faltia dakala, korrientek eta aldatu dialako, hor urtietan egin izan dian ondarroko porteoan dikian luzatpenak, eta hori, hor korrientek aldatu dia, sasoi baten Saturrarengo ondartzan asko zer ondar gixo zaban, ondarrokoan gitxio, eta azkenek urtetan, evoluzio hori alderantziz pun izan da. Eta ondar faltia ez zetzen dizu, baina ondar faltia Saturraren askotan egoten da. Orduan, alarmismoik ez nuke sortuko, zeba ez dia kutsatutakoak, diala itxasuk ekartzako ondar garbixak dia, bere momentuan ere Mutrikuko ondartzian obregin zanien ere Zumaiako ondarrak ekarrezian, ondarra behar gendu nien, bezagolako ondarrikan, osea, bihar esan duen ere antxiken ekarri deu. Egisa da, ez dauna guk ere ez dauna ulertzen da, ez dakiguna da, ez dago informazioek, zeba, azkenek urtetan beti Mutrikun botatzen dira, zeba badoz ondartza geixo, biharra dakenak ere, bai? Ondarretako ondartzia dibidez Donostian ere, biharra badaka. Orduan, guk ondo ikusiko genduke Eusko Jaurlaritzai galdetzia, zeba ez dan, txandakatze sistema bat itxen, benetan ondar faltia daken ondartzan zerrenda bat itxen, eta badanon artien, txandatuz edo aldanian, ezta? Baina, gauza bada hori, informazio eskatzia, eta eskatzia, gu ez gea bakarrak, aukera geixo ere onaldia, Gipuzkoako kostaldean ondar garbi hori botatzeko, eta horren alde onalgea, baina, holako susmuak eta jakin da gaina txostenak eusena, hori kontrako esaten duena, susmuak eta metal astunak eta, iruditzen zaku, pizkat zerizuak izan behar gala, eta herritxarren artean alarmismo sortzi ere ez dela egokisa. Eta, borren aurrien gu abstentzu ingo goea. Erki, Gabiz, Puertosek Kostasi eskatu baimena eta Kostasek iritzia edo informia eskatu udalei. Ez digute eskatzen iritzia gure iritzi interesatzen zakuelako, gure iritzia beharrezko dalako. Kostas legiak, ez teidan 74 edo, Kostas legiak agintzen dugu, holako emakidak autorizazioak baimenak eta emateko pareko udalai nahitaezko txosten bat eskatuko zakola, baina, zela dau, loteslia estan, hau da, vinkulantia estan txosten bat. Azkenian, guk txostena etxen aldeue inbertitu, baina, horre, nahi dut pentsatu Eusko Jaurlaritzak eta Kostasek gure txostenak baino maila altuoko txostenak ipiniko duela aurretik, ezta. Edozein kasutan, pixka xelebre iruditzen zat, txikixen nahi eskatzi iritzixak, guri iritzixak behin da berriz ez dakit, baina askotan
ageri xangatu denean ez dala kontuan hartzeko, ez da. Baina, bueno, eskatu digute, eta eskaera hortan, Inigok eta berdeak eukok Inigok irakurritako testuan planteatzen duena, guri ondo iruditzen zaku, pixkate portuetako zuzendaritzari, alegazioak berez guk kostasi egin beharko genizkieke, baimena kostasek ematen dualako. Baina, bueno, edozein kasutan, da kostasi eta jaurlaritzai agertzia gure berri, ez da. Gure berri agertze hortan, eta pixkate Jonek esan duen bezala, Kostasek hordak ipinitza bere helbide baten espediente osua, jaurlaritzaren eskaera, 2020 urtean, 20 eta 21 urtietan emandako baimenak ere agertzen dira 4 urteako emantzia zenak, eta gero astiren txostena, Jonek aipatu den bezala, astiren txosten bat ere gehitzen dugu. Txosten horietan, pixkate ondarraren kalitate onaren justifikazio bat agertzen da, naiz eta agertzen den baitxare txostenian plastiko zatixak eta inpuruak, edo, bueno, ez da izela kalifikatzen dituen, holako gauzak ere agertulik ezela, baina, bueno, bintzat, isurketa baimentzeko moduko ondar motatzate hartzen dugu, ez da? Horren, atzota gaur ibili nintzen gai honi buruz aparejadoriarekin izketan, eta jakina gure txostena, aparejadoriak arkitektuak ere alko leukein noski, baina aparejadori ibiltzen daulako gehixetan, eta gure aparejadorian ezagutza, jakituria, esperientzia eta barrak, dia zenak. Horren, gu Inigo ados gaude zuekin, baina, eta, bueno, nik uste Jon ere karriko deula gureana, lorpen bezala, danon iritsixek eta interesantia dialako, eta alegazio horietan, lehen esan duzu, ez da jaurlaritzari ez da zer eskatuko zeniokela, hori da, zeba beti mutrikun, ez? Bueno, holako gauzetan da, gu aldarri teknikoan ez da gitzen, noaino alkoinaken sartu. Saioa igual bai, aditua dalako, edo gu baino adituo, baina bestela nekez, ez da? Baina bai algeala agertu, herri bezala, jaurlaritza eta kostazen aurrian, gauza batzuk esateko. Horren, gauza hoiek, alegazio hoiek aipatzen dezuzenak Inigo, gu presgoz, pixka lanketatxo batein, seguruena ondarra, seguruena ez, ondarra zaturranen botak eue, baina, bueno, bintzate urrengo bateako edo, ondarretan ondar biharra balin badak ere, jaizki beldik handa baino, Zumaiatik eramatiakela, edo, enfin, esate bada hori, baina, bueno, eta gero, Saturrango dinamiken kontua korrentiak eta hori ere iruditzen bai dala, hau da, Saturrana noiz bota behar da ondarra. Eta askotan tokatu zaku, niri askotan tokatu zaten zutia, Saturranen ondar faltia dota guguaz, ondarra botatzea Saturrango playa ondo ipintzeko. Eta esatezu, erki. Eta sentimendu hori, beti dator, Zumaia libratu behar denean. Zumaia libratu beharrek espado, eta Saturranen ondar falta baldin bado, komentaizua da el ciclo natural de la naturaleza. Hori hemen entzun da. Osa, hemen, bai, teknikari gaituei entzun da. Baliabideik espadota, ciclo natural de la naturaleza. Baina, Zumaiak uga libratzeko biharra dauenean, aportazio hori Saturranen mesedetan. Horren, iruditzen zator, badozela nahikua ari, matasatxo bat etxeko eta gure ekarpen horiek bideratzeko. Beti ere, lehen esan detena, gure ustez alderri teknikuan indarrik ezin izango duen, gabezia batzuk ere baditugulako, edo gabezia baino ezintxasun batzuk ditugulako, herriko sentimendua edo herriko ikuspegisa agertzia ondongo litzake. Ez dut esan, lehen Saturrango hori, Saturranen ere guazen aztertzea, Saturrango problemia zein dan, edo igual ez da problemia eta hola bihar deu. Hori izan deixala estudio baten ondorixo. Eta estudio batek esatiekala, Saturranen dauan bezala ondo dauen,
edo ez dauan ondo. Eta ondo espado, ze biharko litzateken. Eta ondar ekarpenak biharko balia, plangintza baten edo estudizio baten ondoriozko ekarpenak izan daitezela. Eta Zumaiatik etorri behar dela ondarra, igual ezako guztauko, baina igual hori etorri beharkoa. Baina ez modu arbitrario eta zea baten, ez? Kapritxoso baten, Valentzia Gazti erotikan barkuak eta biai alako. Datorren urtean edo 2 urte barru Saturreran ondar gabe gehatzen bazaku, barkoi gabe baldin bagoz, ez daka ondarrik. Hori ere ez da kontua. En fin, horreanak esan denigo gu kontzat eman geu, eta baina, bere hortan alegazioak igorreko dizkio do modu oso generikoen ipinitza landuko dugu hori. Gauzatxo, Bai. zela naztu zat komentatzea. Ondela bi legealdi, Jose Angel alkate zela, eta mango zen batzuk ere zinegotzi ginen orduan ere, antzeko eskara bat, antzeko solako eskara bat etorrezakun, eta Mutrikuko udaletxetikan kostazen eskarixai kontrako informe batekin erantzun gendun. Hain zuzen ere, udardisa zalako, ondartza sasoia, eta irutu zakulakoan, ez dela, sasoi edarra, ondarra botatzeko. Ez gauza honek etxekotan ere, neguan, udazkenian, ondartzen erabilepenik ez dakenean egin behar dialako. Udalak egin zoan kontrako txostena, eta kostasek errespetatu zoan, eta Eusko Jaurlaritza, euran baimen eskaera esesko esan zizuen. Eusko Jaurlaritzako azarratu zian gurekin, baina ingendun, irutzen zakun momentu ezala, eta kontrako txostena ingendun, eta ez dakin hori mazago, baina ez dugu Mutrikura ezian etorri, ondarrarik. Lehenik gain eskertu, bildu alderdi jai babesa. Eta, errespetatzen dugu, AJ-an erabakisa. Ez dugu konpartitzen inolaz ere, baina, Bai, hori. Eskertu, bildu alderdi jai, eskainetako mozioari eskainetako babesa. Gure ustez, zinbestekoa da, mozio honek aurkeztea momentu honetan, eta dudai gabe guk, Mutriku Natur taldeak bere alegazioak egingo ditu, eta gure maila teknikoa ere ez da, dakagun baliabidekin. Baina azkenian da, borondate azalpen bat, eta da, printzipio azalpen bat administrazioaren aurrian, adieraztea. Jonek aipatu du alarmismoa. Gure ikuspuntutik ez da inolaz ere alarmismoa. Ez gaude ezer inventatzen. Alarmismoa izango litzateke ez kontutan hartzea bokana hortan zer pilatu dan hainbeste urte ondoren. Benetan, hor ondarra bakarri pilatzen dana esatia, da gure ikuspuntutik un brindis al sol. Arazoan nondikan datorren? Arazoa dator, dike berria egin zanean Zumaian, dike guandikan, gainera, legeztatu gabe dagoan dike bat, hauzitan egon dike bat, ez bozaten zen, autogragable izango zala, izan da justo kontrakoa. Eta hor pilatzen da, beti joaten da ondarra pilatzen. Eta orduan, niri, ondo, deigarri erutu zaten, alkatek erabilituan hitzak, el ciclo naturaleza, respetatu behar dela, baina, kasualidadez, koinziditzen dugu, barko bat ateatzen denean, Saturrarana hori. Orduan, kostazen borondatea eta administrazioen borondatea Saturraranengo ondartzarekiko gu benetan zalantzan inbentzen dugu. Da azkenian, ondarra nun bota eta, guk usten dugu, arrazoi bategatik ez dute ondarretan usten, ez dute Getarian usten, ez dute Deban usten, ez dute Zarautzen usten, inolaz ere, kasualidadez etortzen da onarte, bidea luzeago den onarte. Analizien inguruan, Jonek epatu du, diala analizia, dana ondarra dala, analizionek burutzen ditu asti. Asti da Eusko Jaurlaritzako, ez da Eusko Jaurlaritzaren barnean dagoen zerbitzu bat, edo, agentzia bat, baina Euskal Jaurlaritzekin erlazioa oso handia dakan agentzia bat. Honek egiten ditu txostenak. Portuko zuzendaritzak diru publikoakin barku bat ateatzeko hortikan
draga bate burutu behar badu, zergatik ez dio eskatzen kanpoko enpresa bati holan denok lasai gelditzu gaitzezen. Eta ganurazko azterketa bat egin dadin hor ateatzen dana. Hondarra, bakarrik hondarra baldin bada, inongo beldurrik ez duke eukiko hori egiteko. Hori bentsat, guk hori alegazioan eipatuko dugu, eta, da proposamen bat. Kostaseko baldintzak diala, hondarrak batu behar diala. Baina berriro esango dugu, Saturarango hondartza eskazia, eta Jone bai esan du, ez dator espaziotikan, baizik eta da badiako dinamika bat. Eta dinamika hori enbiartzako aurre beste modu batera. Lehenengo enbiar da egoera ondo aztertu, arazoan ondagoen, alkateak ere hori epatu du, eta gero ikusi behar duen, aportaziore behar duen. Guk uste dugu ez duela behar, inolaz ere. Zoritxarrez, gaude bilakatzen altxorra den hondartza hau, gaude bilakatzen zabortegi baten, nolabait. Ez diogu garrantzirik ematen horra, eta dike zarroren egoera, hori beste azalpen bada. Beste adierazle bada, zelan ez deula respetatzen herritarrok daukagun altxorronen aurrean. Eta bai da, horregaitik guk mozioan eskatzen duguna da, udalak alegazioak ipintzea, indar gehiago egoteko. Zergatik izan da, behin eta berriz hondartza hontan, zergatik. Eta hori zuzentzen saiatzen ez bagara, guk elkarte bezala dakau indarra nahiko murritza. Ez badugu bultzatzen danok norabide berdinean, ez dugu lortuko honi buelta ematea. Eta bai Kostasen aurrean, eta bai Eusko Jaurlaritzaren aurrean, ez dugu benetan, esan behar dugu momentu baten planto, nahiko. Dakau beste gauz batzukan, Saturanen buruz izketan behar duenak, eta honi ez dago atenditzen. Alkatek aipatu du ur agentziko bileria, saneamenduaren inguna. Hori da arazo larri bat Saturanen daukaguna. Eta horri egin behar diogu eurre. Beraz, eskertzen dugu. Eta guk usten dugu, bere funtzioa beteko dutela. Erki, gu ezaututa bigarren buelta bat gustora ingo induke eta baina ez da bingo. Nik uste argi itzin deula danok. Beraz, Saturanen isuri nahi den hondarraren inguruko erakunde adierazpenaren aldeko bozkak, abstentzioak eta aurkakorik ez. Beraz, ontzat ematen da erakunde adierazpena. Eta udalbatzako azkenengo puntuan erregu galderak, Inigo eta Jon, aipatzeko. Erki, honen bestez, no me voy a despedir. Ondo matxukeu. Eta matxukeu betiko moduan. Urrengo hile arte, ondo izan.